Zer da deialdi berri hau? Deialdi berri hau, Kutxa Fundazioak oraintzen aterako don estrategia berri horren baitan dagoen ekimena da. Esan behar dizuegu berria dala, guretzako ere berria dala, ilusioz prestatu degula eta prestatzen ari gerala, baina bide berri batek beti dakar geure zalantza, geure, eta nik uste elkarrekin guztiok ikasiko degun bide bat dala. Nola bait, arazo, dauzkagun, arazo potolo hoiei, erantzuna emateko orduan, bide berri bat, modu berri batetan emateko asmoz, ea horrela eraldakorrago eta inpaktu handiagoa sortzeko aukera daukagun. Orduan, zer da deialdi berri hau? Zein da deialdi berri honen helburua? Kutxa Fundazioak lehentasunezkotzat jotzen dituen desafio ekosozialei, eragile anitzeko aliantzatan, erantzuna emango dioten proposamenak bultzatzea da helburu nagusia. Zertarako, bidezko trantsizio ekologikoa bizkortzeko eta Gipuzkoan desberdintasunak murrizteko, beti ere Agenda 2030ekin lerrokatuta. Eredu eta irtenbide eraldatzaileen eskalagarritasuna eta edapena sustatu nahi dugu. Zertarako, Gipuzkoarrok proposamen hauek geure ganatu ditzagun. Hau da, eskala txikiko eredu eraginkor hoiek haunditzea nahi dugu. Behin baino gehietan aipatu izan dugu, bada berrikuntzaren espirala esaten dana, ez da, eta karakola moduko bada. Eta karakola horretan, korapilotxoa, hor sortzen da ideia, hor sortzen dira prototipoak, eta gero bada momentu bat, non prototipo horiek nolabait zabaldu egiten diran. Gu hortzen kokatuko ginateke. Badaude prototipoak sortuta, badaude eraldatzaileak sortuta, baina behar bada oraindik bere txikitasunean daude. Txikitasun hori guk eskalatu eta handitu egin nahi dugu. Hori da deialdi hauen helburua. Bi erronka aipatu ditugu, bi erronka nagusi, bidezko trantsizio ekologikoa bizkortzea eta Gipuzkoan desberdintasunak murriztea. Aurtengo edizioan, lehendabiziko erronka lehenetsi dugu, edo hortan bideratu ditugu deialdi hauek, bereziki arreta larrialdi klimatikoan jarriz. Nola, biodibertsitatea babestuz eta lehengoratuz, eta bestetik bizi ohitura arduratsuak sustatuz. Datorren urteko deialdian berriz, beste erronkari helduko diogu, alegia Gipuzkoan desberdintasunak murrizteari. Hori izango litzateke ideia. Txandaka joango gara, aldiro, deialdian erronka bat eta beste lantzen. Barkatuko diazue, hemen horria pasa, aurkezpeneko diapositiba pasa, lana pilatzen zain. Zein izango da diru-laguntza hauen tipologia? Alde batetik, deialdi irekia da. Oinarrietan adierazten den baldintza guztia betetzen ditun orok parte hartu dezake. Norgehiagokoa da, hau da, proposamen onenak finantzatuko ditugu. Eskaera bi fasetan egingo da. Lehendabiziko fasean, atariko proposamen bat aurkeztu beharko da. Atariko proposamen horretan, nolabait laburpen bat aurkeztuko da, zein dan ideia eta nola landuko litzateken eta zein aliantzarekin. Eta hortik, 8 onenak edo gure ustez baliagarrienak aukeratuko genituzke, eta 8 horiek bigarren fasera pasako lirateke. Eta bigarren fase horretan jada behin betiko proposamena izango litzatekela eta askozaz ere landu dago edo beharko litzake. Lan gehiago eskatuko du, ez? Aliantza, aipatu dugu aliantza, gutxienez 3 eragiletakoa izan beharko da, eta gainera proposamen horiek, gero sakonduko dut guzti hau, berriro irtengo dira kontzeptu hauek, baina gakoak dira. Esan bezala, 3 aliantzan 3 eragile gutxienez, anitzak, eta proiektu sortan, metodologia horretan oinarritutako proposamenak izango dira. Proposamen horiek gauzatzeko, 24 hilabete, 2 urte izango ditugu,
hitzarmena sinatzen dugun egunetik. Orduan gogoan izan nola, lehen aipatu dizuetan, bi erronka direla, 24 hilabete, orduan nolabait bizikidetzan egongo dira erronka bateko lehendabiziko urteko proposamenak eta beste erronkako bigarren urteko proposamenak. Hori da pixkat gure funtzionamendua. Bueno, eta desafioak aipatu ditugu, bi erronka aipatu ditugu, erronka bat aukeratu dugu, eta hor ze desafio lehenetsi ditugu. Bueno, Amaiak eta Andrew gero hobeto azalduko digu, sakonago azalduko digu, zein izan dan prozesua, nola ze irizpidekin lehen etxi degun desafio bat edo beste, ez da erreza izan, ze dana da garrantzitsua, dana da beharrezkoa, baina guk nolabai zentratu beharra gendukan. Biodibertsitatea berreskuratzeko eta babesteko erronkari dagokionez, inoiz baino nabariagoa da, biodibertsitatea sistema ekologikoen mugan barruan kudeatu behar degula eta berarekin sintonian. Azken finen osasuna eta ongizatea horren mende dauzkagu. Ordun, zentzu honetan, erabaki edo helenetsi degun desafioa hauxe da. Gipuzkoako natur ondarea zaintzeko eredu berritzaileak bultzatzea. Beti ere, jabe diren pertsona eta entitateen parte hartzea barne hartuko dutenak. Eredu horiek. Bestalde, kontsumo eta ekoizpen jarduerak badakigu munduko ekonomiaren oinarria direla. Baina gaur egungo modalitateetan azkar agortzen ari gera kapital natural hori. Orduan guk alternatibak eskuragarri jarri behar ditugu, hortan lagundu nahi dugu, diru laguntza hauekin, kontzientzia ertaina duten kontsumitzaileek, erosketa kontziente eta arduratsuak egiteko, eredu interesgarri horiek erraz aurkitu eta erabili ditzaten. Orduan horregatik, lehen etxi dugun bigarren desafioa, kontsumo jasangarria sustatuko duten harreman ekonomikoak eta merkaturatze eredu berritzaileak bultzatzea da. Horria pasako dut. Hau pasatuko ez helburaia aipatu dugu. Bestalde, aliantza eta proposamen hauek oso garrantzitsua da ikuspegi sistemikoa eduki dezaten. Deialdi hau prestatzeko, Europar Batasunean, gero eta gehi ikusten dugun erabiltzen ari dan misioen metodologia horretan inspiratu gera. Ez gera usartzen hori egiten ari geranik esatea, baina bai hor inspiratu gerala. Honela aliantza horiek guk nola irudikatzen ditugu? Sektore anitzeko eta askotariko aliantzan bidez egindako proposamenak. Bestetik, ikuspegi sistemiko auki beharko dute proposamen horiek. Hau da, erantzun holistiko bat bilatu behar dute. Sarritan esaten dugu ez, medikuntzan pertsona gara eta demagun ebakuntza bat egiten digutela organo bat edo zeozer gaizki daukagulako. Baina ebakuntza horrek bere ikuspegi horretatik inpaktu positiboa izan du, baina behar bada psikologikoki, edo beste organo bati begira, edo tentsioari begira, behar bada, beste eragin negatibat izan dezake. Eta orduan hori ere kontutan hartu behar da. Eta pertsona hori modu holistikoan ondo egon dadin, guk eman beharreko erantzuna, alde ikuspegi ezberdinetakoa izan beharko du. Hori esan nahi dugu, edo hori irudikatzen dugu sistemiko, erantzun holistiko esaten dugunean. Proposamen hauek, proiektu sortaren metodologian oinarrituta egon beharko dute. Hau da, proiektu bat baino gehiago, proiektu asko, baino elkarren artean osagarriak izango direnak. Erantzun horiek artikulatuta egongo dira, eta elkar lotuta egongo dira. Beste, komentatzen dugu, ez da, behin baino gehiotan, orain arte erabili eta jarraituko deguna, laguntza deialdian, elkarteok, zeuen proiektuak aurkezten dituzu ez da, bakoitza bere proiektua, aurrera pausu bat izango litzateke, guazen desafio bat jartzea eta guztiok desafio horri erantzun emateko proiektuak aurkeztu ditzagun. Baina guazen beste pausu bat ere ematea. Guztiok horri begira jarriko gera, baina gainera elkartu egingo gera eta proiektu guztiak elkarri ze eragin duten, zer nola osatu daitezken aztertuko dugu, eta hori izango litzateke proiektu sorta bat. Gazteleraz kartera de proiektos edo esaten dana.
Bestalde, emaitzen zabalkundea eta gizarteratzea egin beharko da. Zertarako gizarteak barneratzeko, hori guretzako oso garrantzitsua da. Zentzu berean, faseren batetan, proposamen honen faseren batetan, herritarren inplikazioa sustatzea ere garrantzizkoa ikusten dugu. Tokian tokiko politika publikoekin bat etortzea ere, nolabait koherentzia bat mantentzea ere garrantzitsu ikusten dugu. Ezinbestekoa ikusten dugu baita ere proposamenak inpaktu ekosozialak neurtzea, eta hori positibo izan daitezen saiatzea, aspektu ezberdinetatik, dala, kolektibo ezberdinetan, jendarte ezberdinetan nola eragiten duen, hizkuntzarengan nola eragiten duen, ikuspegi ezberdinetatik. Eta bestetik, zuzeneko merkataritzatekinik ez dute ekarri behar, proposamen hauek. Pasako dut. Berriro ere aliantzatara itzuliko naiz, ikusten duzue gakoetako bat badala. Aliantza hauek, Gipuzkoan jarduten duten profil eta sektore desberdinetako eragileez osatutakoak izango dira, publikoak zein pribatuak izan daitezke. Gipuzkoan errotze handia duen irabazi asmorik gabeko erakunde batek koordinatuko ditu. Aliantza horretan koordinatzaile bat izango da, erakunde koordinatzaile bat, eta bera izango da, alde batetik eskaera egingo duena, eta bestetik kutxa fundazioarekiko bitartekaria eta erantzulea izango dana. Dana koordinatzaile horren bidez egingo litzateke. Eta honek, esandakoa, irabazi asmorik gabekoa izan beharko luke. Eta bestalde, aliantzako beste kide guztiek nahikoa da izaera juridikoa edukitzea. Edozein kasutan, oinarrietan xehekatuta daukazu edana, nola ze baldintza bete behar diran, ze irizpide eta guzti. Orientazio gisa, guk nola irudikatzen ditugun, ze erakunde irudikatzen ditugun, honako hauek, elkarteak eta fundazioak noski, unibertsitateak, lanbide heziketako zentroak, zientzia, teknologia eta berrikuntzarako euskal sareko erakundeak, gizarte ekimeneko kooperatibak, garapen agentziak, enpresen klusterrak, elkargo eta elkarte profesionalak, merkataritza sozietateak eta kooperatibak, ikusten duzue, anitzak, horiedanak irudikatzen ditugu. Ze baldintza bete behar dute aliantzek? Aliantzako kide gutxinez batek egoitza Gipuzkoan eduki behar du, esan bezala koordinatzaile bat izango da, eta aliantzaren kide kontsideratuko genduke, proposamenaren aurrekontuaren 10% eta 60% gauzatzen duenean. Alegia, kide batek 1% bakarrik gauzatuko balu, hori ja kontsideratuko genduke edo dala hornitzaile bat, edo beste figura bat. Kide gisa, guk bilatzen duguna da nolabait aliantza nahiko orekatuak. Ez genduken nahi, potolo izatea berak 80% garatzea, eta gero beste 10% beste gutxi batzun arten. Ez, alik eta orekatuena. Ikusiko dugu gero zein dan errealitatea, eta zer eskara jasotzen ditugun, guk batzutan eskatzen hasi, ez da? Saiatuko gera. Bestalde, aliantza hauek, erakunde laguntzaileak ere izan ditzakete. Ze paper, ze funtzio beteko lukte erakunde laguntzaile hauek, inolako aurrekonturi jaso gabe, hauei ez lirateke onuradunak izango, baino beraiek bai zabalkundean, bai ezagutza ekarpenak egiteko prest egotea, edota nolabait proposamen horiei etorkizunera begira jarraipena emateko berme bat edo laguntza emateko erakundeak izatea. Orduan, 3 paper, aliantza, koordinatzailea, kideak eta laguntzaile ezberdinak aurrekotik kanpo geratuko liratekenak. Pasako dut. Bueno, proiektu sortak, hau pasatingo dut, eskat hemen geldituko naiz. Proiektu sortak aipatu ditut, eta proiektu sorta metodologia horretan laguntzaileak izan ditugu. Behar genduen. Zentzu horretan, Agirre Center izan dugu, eta izango dugu, aholkatuko gaituena
metodologia honetan, eta baita, guk eskatu dugu proposamenek inpaktua neurtu beharko dutela, inpaktu ekosozial hori neurtu beharko dutela, baina aldi berean geuk ere gure deialdiarekiko inpaktu horiek neurtu behar ditugu, benetan deialdia eraginkorra dela ziurtatzeko. Eta hor guzti horretan, Agirre Center izango dugu laguntzaile. Beraz, hementsen daukagu, hementsen virtualki daukagu Gorka espiau, Agirre Centerren izenean, eta berak azalduko digu, uste orain azalduko dala, zuzeneko zera hoiek, Teams bidez daukagu, bidai batetik gaur bertan iritsi da hegazkinez, nola jet lag edo dalako hori seguruenik badauka, nola eskartzen diogun Gorkari, zuei orain azalpen hauek eman alizatea. Gorka, eskerrik asko, Eskerrik asko zuei. Zakit ondo entzuten den, nik ezin Primeran entzuten zaizu, eta pantailan ere primeran ikusten gaituzu, zaitugu. Bale, nik ezin dut ikusi, baina, eta, soinua dekote, baina, zehatuko naz pizkata saltzen. Yo voy a hacer la presentación en castellano, pero luego yo creo que podemos tener un tiempo para cualquier cuestión que se haya quedado un poco pendiente, para que podamos aclararla y evidentemente que cada cual que elija el idioma en el que se sienta más cómodo. Bueno, yo en primer lugar quiero decir que para mí es un lujo poder estar aquí porque creo que existen todavía pocas convocatorias que intenten incorporar esta perspectiva de sistema complejo y de cartera en Euskadi, pero a nivel internacional es, digamos, la línea que está abriéndose paso y creo que aquellas organizaciones que participen en esta convocatoria seguramente van a ser organizaciones que van a estar mejor preparadas en los próximos años para poder trabajar otro tipo de programas de esta naturaleza. Esta corriente internacional, este cambio fundamental se produce porque durante muchos años las convocatorias se centraban exclusivamente en proyectos y los proyectos funcionaban bien, pero cuando uno analizaba el impacto que había tenido el proyecto en el conjunto del sistema o del reto que quería abordar, veíamos que el impacto seguía siendo muy limitado. ¿Y por qué? Pues porque para responder a retos complejos como son los que trata de abordar esta convocatoria, no es posible, digamos, dar soluciones lineales o de proyectos específicos. Es necesario incorporar esta perspectiva de alianza que plantea la convocatoria y de interconexión entre diferentes iniciativas. Esta filosofía es la misma que ha incorporado la Comisión Europea a todos sus programas. Son las ideas que defiende Mariana Mazzucato, pero también muchos otros autores en el ámbito de la innovación social y del desarrollo humano, es decir, que no es una cuestión específica solo de un campo concreto. Y como decía, además de estar en los programas de la Comisión Europea, por ejemplo, aquellos que sigáis el trabajo del Climate Kick, por ejemplo, todos sus programas están también construidos desde esta filosofía. Y así como el conjunto del sistema de Naciones Unidas. Nosotros trabajamos mucho con el PNUD, por ejemplo, y este es el mismo enfoque que se está abriendo paso. En terrenos más cercanos, pues otras fundaciones, como puede ser la Fundación La Caixa, en su programa internacional también ha incorporado esta perspectiva ya hace unos años. Bueno, entonces, dicho eso, digamos, aterrizando un poco en este programa, lo que supone, digamos, lo que se busca es que las propuestas que se plantean, como se explicaba anteriormente, sean propuestas ya no de una organización solo, sino de varias organizaciones y que puedan incorporar un enfoque multidisciplinar. Es decir, que las diferentes organizaciones puedan estar haciendo cosas que en principio parecen diferentes, pero que tienen una lógica de interconexión. Y esto es muy importante porque las alianzas, digamos, en las que se plantean una variedad de iniciativas, pero que no están conectadas, tampoco van a generar ese valor añadido. Entonces, buscamos diferentes actores que se juntan, diferentes iniciativas,
pero que tienen un sentido estratégico compartidos. Esto que llamamos cartera, ¿no?, de proyectos interconectados tiene el objetivo de crear nuevos modelos de transferencia también, en algunos casos tecnológica y en otros casos de procesos. Buscamos aumentar el impacto de los proyectos que son de pequeña escala, pero que al ser conectado con otros pueden escalar, ¿no? Y a medio y largo plazo van a generar soluciones más sostenibles. En este caso concreto, lo que se plantea, ¿no?, el foco está puesto también en el escalado, es decir, cosas que ya habéis puesto en marcha y que sabéis que funcionan y que han dado buenos resultados y que queréis llevarlo a un escenario de mayor escala, ¿no? Aunque sí es verdad que al presentar diferentes ideas dentro de una misma alianza, algunas de ellas pueden ser ideas que ya están más testadas y otras pueden tener un nivel de experimentación mayor, ¿no? Lo que se busca es que haya un equilibrio entre aquellas ideas que ya han sido testadas y, como digo, ideas que puedan todavía estar en una fase más incipiente. Lo que veis en la gráfica es una representación de forma, ¿no? Se plantea un reto de una manera general y complejo y se le incorpora un desafío más concreto, ¿no? Para que podamos buscar a esos socios que representando a diferentes sectores, ¿no? En este caso, como vemos en la imagen, planteamos que bueno, pues pueden ser agentes del ámbito de la educación, agentes del ámbito del sector primario, agentes de investigación, ONGs, entidades públicas. Es muy importante, ¿no?, que aunque en algunos casos no vayan a recibir ayuda directa, se puede conectar por iniciativas que ellos tienen en marcha e incluso empresas privadas, ¿no? Esta alianza, cuanto más plural sea la alianza, más interesante para poder buscar estas interconexiones. Y a partir de ahí, las iniciativas concretas que se plantean es lo que llamamos la cartera, ¿no?, la cartera o portafolio de propuestas interconectadas. Bueno, yo, si os parece, lo dejaría aquí para que luego podamos, en su caso, concretar más, pero yo lo resumiría de esta manera, ¿no? Se buscan alianzas de actores diversos que tienen ideas ya que han testado, pero que las vamos a agrupar desde una perspectiva de cartera. Al trabajar así, vamos a aumentar el impacto de la intervención y vamos a poder generar una transferencia de conocimiento mayor. Así que nada, os invito a participar en la convocatoria y, como digo, creo que nos va a permitir, en este caso, ser un programa pionero respecto a lo que existe hoy en Euskadi, pero que a nivel internacional viene con muchísima fuerza y nos va a permitir adaptarnos y conectarnos con esas tendencias. Eskerrik asko. Mila esker, Gorka. Ze ondo laburbildu duzun dana eta ze ondo azaldu duzun dana. Baino, zuk grafika ikusten degula aipatu duzu eta hemen ez gendun grafika ikusten. Beraz, Gorka, guantxen jarriko dugu grafika eta momentu baten azalduko den pixka bat zuk zer aipatzen zenduen, bale? Mila esker, Gorka, benetan, ze badakigu bidaia, nekea, zer dan, nola eskertzen dizugun. Eskerrik asko. Eta guain igual grafika jartzeko gai bagina. Bai, beltza. Bai, orain bai. Eskubiko grafika hori da. Bueno, gerturatuta seinalatzen hasiko nitzateke, baina orduan enindukezuketuk, ez? Ataskat, eninduzkezut, bueno, ez dio inporta, etzen duketen entzungo, kitxo. Bale, beak esaten zon, hasieran goian erronka, goiko berde hori, erronka potolo bat daukagu. Erronka horren baitan desafioa definitzen dugu. Guk erronkoa bidezko transizio ekologikoa. Horren barruan bi desafio definitu ditugu, horiek lirateke gorriska, kuadro gorriska horretakoak. Orduan, horri erantzuna emateko aliantza bat daukagu. Aliantza non sektore ezberdinetako eragileak, modu tipologia ezberdinetako eragileak eta bar ditugun. Eta horiek guztiak
eukiko dituzte azpian ikusten dituzten kuadro horietan proiektu ezberdinak elkarrekin lotuta daudena. Hau da pixka bat aipatzen zuen grafiko hori, eta iruditzen zaigu irudi batekin errazago ulertzen dela. Bai? Bale, orduan pasako gera. Orain, azalduko dizuegu pixkat deialdiaren ezaugarri teknikoago batzuk, ez? Azken finean, deialdi honen kopurua zenbatekoa izango da. Lehen aipatu dugu, lehendabiziko fasea 8 proposamenek gaindituko dutela, bigarren fasean 6 izango dira gehienez ere, finantzatuko ditugunak. Bakoitzak 100.000 eta 400.000 euro bitartean jasoko luke. Ikusten duzue, erantzun proiektu sorta hori bilatzen dugu, horretarako ulertzen dugu, kopuru potoloxoga behar dela, horregatik. Kutxa Fundazioak lagunduko duena, guztirako aurrekontuaren 80% izango da. Eta beste 20% aliantzak berak egin beharko luke ekarpena. Ekarpena egin dezake bai funts propioen bidez, edota baita espezietan adibidez, langileen lanorduekin adibidez. Edota beste diru laguntza batzuk jasoz baita ere. Diru laguntza hau jasotzeak ez du esan nahi, beste diru laguntzari jaso ezin daitekenik, inolaz ere ez. Hori bai, diru laguntza guztien baturak ez luke proposamenaren aurrekontu osoa gainditu beharko. Hori ere ez da kuestioa. Bale, hau esan dut. Bestalde, proposamenean nolabait gauzatu dala ulertzeko, aurrekontu osoaren 60% nolabait gastatu beharko litzateke eta justifikatu beharko litzateke. Bestela ulertuko dugu proposamena ez dala gauzatu. Gero, YouTube kanalean informazio saio hau ikusten dezuenean, azpititulatuta egongo da, eta orduan euskeraz esandakoa gazteleraz ere azalduko zaizkitzue eta alderantziz. Hau diot, bai zuei eta baita bestaldean zaudeten guztientzako. Bale. Era berean, 70% baino gehiago erabili izan baldin bada, baina ez 100%, orduan diru laguntza hori proportzioan aldatuko genduke. Lehen esan deguna, 24 hilabete dauzkagu gauzatzeko proposamena, hitzarmena sinatzen den egunetik hasita, eta diru laguntza hau 3 alditan ordainduko genduke. Lehendabiziko hitzarmena sinatu orduko, 130% jasoko luke aliantzak. Handik 12 hilabetetara, bitarteko memoria bat aurkeztu beharko da, nolabait gauza nola doa zen eta adiraziz, eta memoria hori Kutxa Fundazioak baliozkotuta, orduan beste 140% jasoko luke aliantzak. Eta azkenik, bukaeran, 24 hilabete hori pasa diranean, edo proiektuak lehenago bukatu baldin badira, orduan, behin betiko memoria, azken memoria hori aurkeztu, Kutxa Fundazioak baliozkotu, eta orduan azkeneko 130% ordainduko genuke. Eta ze gastu mota ordainduko ditugu edo onartuko genituzke deialdi honetan? Labur bilduta, proposamena gauzatzeko guztiz beharrezkoak direnak eta lotura zuzena dutenak noski, nola ez. Baina, eta gastu horiek noski behin betiko proposamen horretan oso ondo justifikatu beharko dira, oso ondo arrazoitu beharko dira zergatik diran beharrezkoak. Baina, tipologia, goazen tipologiara, lehenik eta behin langile kostuak. Hoiek onartuko ditugu eta gainera enpresa kostuaren 100%. Beti ere, pertsona langile hori guztiz proposamenean lanean ari baldin bada. Edozein kasutan ere, langileen kostu honek ez luke gainditu behar erakunde edo enpresa edo danadalakoaren bere langile kostuaren 180%. Gutxiago izan beharko luke. Beste gastu mota bat, kanpo zerbitzuen kostua.
Kanpo zerbitzuen kostua, alegia azpi kontratatzen direnak, eta hornitzaileen bidez proposamenera ekarri ditzakegunak, horiek ez lukete izan behar proposamenaren 20% baino gehiago. Behar puntualak noski izango direla, baina 20% baina gehiago ez. Aldiz, errentamentuak bai, alokairuak eta bai onartuko direla, eta kasu horretan 20% muga hori gainditu daiteke. Hor kasuan kasu, azterketa egingo genduke. Gogoan izan behar dugu, hemen fakturak izango ditugu, faktura horietan oso ondo, kontzeptuan oso argi egon beharko da zertarako erabilidan, ze gero nolabait zuriketa hori egiteko orduan ondo ulertu ahal izateko. Hori kontzeptuan oso argi ulertu beharko da, eta beza daukan kasuetan, beza kengarri baldin bada erakundearentzat, orduan guk bez hori ez genduke diruz lagunduko. Bestela bai, baina kengarri baldin bada, orduan ez genduke diruz lagunduko. Beste tipologia bat, aktibo material eta ez materialetan egindako inbertsioak. Inbertsioak onartuko dira, ez dira onartuko lur sailen erosketak, higiezinen erosketak edota garraio elementuak. Aldiz bai, diruz lagunduko genituzke, eraikin bat egokitzeko lanak, beti ere proposamena gauzatzeko beharrezkoa baldin bada, hori bai guk baloratuko degula. Edozein kasutan ere, inbertsiotan, aurreko diruz lagunduko genduken horren 20% baina gehiago ez luke izan behar. Beste gastu mota bat, material suntsikorrak. Horiek ere, beti ere, proposamena gauzatzeko beharrezkoak diren neurrian, diruz lagunduko ditugu, eta hor bai, lehen etxiko degula, nolabait, materiala beraiek eta materialen erabilera, modu jasangarrian egitea, noski, desafio ekosozialak, berariaz hori eskatzen du, ezta? Bestetik, zeharkako gastuak ere, diruz lagunduko genituzke, gastu hauek ez dira gastu zuzenak, baina ulertzen dugu proposamena gauzatzeko nolabait modu ez zuzenean beharrezkoak direla. Zertaz ari garan? Ura, argindarra, ordenagailua, gasa eta garbitasuna, posta, telefonia, interneta, bulegoko materialak horrelako gauzetaz ari gera. Eta kasu honetan, gehienez ere diruz lagundutakoaren 5% izango litzateke, gehienez ere. Beste arlo bat edo beste tipologia bat, bidaia eta mantenu kostuak. Alegia, proposamenean lanean arituko diren langile hoien mantenu hoiek, bidai joan etorriak direla, dietak, bazkariak eta bar direla, loaldiak ere, eta baita ere voluntariotza lanetan diharduten pertsonek duten gastuak ere hemen bai diruz lagunduko genituzkela. Bale. Eta zer, oinarrietan dana oso xekatuta dukezue, baino badago atal bat zer ez degun diruz lagunduko, hori ere oinarrietan badaukazue, hor bi aipatzea gustatuko litzaidake, kalte ordainen edo laneko bajen gastuak horiek ez ditugula diruz lagunduko, eta voluntarien dedikazio orduak ere ez. Sortzen dituzten joan etorriak eta bar hoiedanak bai, baino beraien lan orduak ez. Bale. Hau aipatu dut. Orain azkar pasatzen dut, horriak, lasai. Bale. Eskaerak. Eskaerak nun egin ahal izango dira, kutxa.eus webgunean egin ahal izango dira. Hor badaukazue deialdiak atal bat, eta bertan sartuko zeate laguntzak plataformara. Hor egingo dira eskaerak. Web orrialdean, eta gero plataforma bertan ere, eukiko dituzue laguntzarako dokumentuak. Gida, eskaera nola egin, gida, eukiko dezute, plataforman zabiltzaten bitartean ere laguntzak agertuko zaizkizue, hemen ere montan zer sartu behar da, zer ez. Eta, gero bukaeran azalduko zaizue pantailan, hemen daukuzue pantailan baita ere, helbide elektronikoa aktibatu dugu, laguntzak, marratxo, aliantzan, abildua, kutxa.eus, bazu eta euskatzen zalantza guzti horiek, horra idazteko. Orduan, esan bezala, bi fasetan egingo da, hau aipatu dizuet lehenago,
barkatu, bai, hori da, aipatu dizu, eta hori ez dut berriro errepikatuko, bestela gehiegi luzatuko gera. Bale. Hemen kontutan hartu beharrekoa izango da, erakunde bat koordinatzailea baldin bada deialdi batetan, urrengo deialdian, oraindik indarrean dela, ezingo da berriro ere koordinatzaile gisa azaldu. Alegia, indarrean une berean ezingo da bi proposamenetan koordinatzaile izan. Bai, alegia, kide bezala, hori bai. Eta ez hori bakarrik, Kutxa Fundazioko beste deialditan parte hartzen ari baldin bada, ez da inolako arazorik. Muga horixe besterik ez da. Aldi berean, bi proposamenetan koordinatzaile ezin dela izan. Hori da muga. Eta hori, bale. Eta azkenik, edo iaia azkenik, nola edo ze irizpide erabiliko ditugu balorazioak egiteko orduan. Esan dugu, balorazioak egiteko orduan, bi fasetan, bai lehenengo eta bai bigarrenan, ebaluaketa batzorde bat izango dela, eta batzorde horretan, kanpoko laguntzaileak izango ditugula, aipatu dugu. Bueno, kategoriak aipatuko ditut, baloratuko duguna da, alde batetik, aliantzaren sendotasuna, eta zentzu horretan aliantzaren koordinatzailea eta aliantzako kideak eta hoien artean dagoen oreka hori, lehen aipatzen genuen oreka hori baloratuko dugu. Bestetik, baloratuko dugu proposamenaren kalitate teknikoaren balorazioa, proiektu sorta horren kalitatea, benetan eragina izango duela, eraginkorra izango dela, inpaktua sortuko duela, horretarako izango dela, baliagarri. Eta, bukatzeko, proposamenaren zeharkako alderdien balorazioa. Hau ere, ez genduke ahaztu nahi. Alegia, ingurumen eta jasangarritasunean, euskaran, genero ikuspegian, aukera berdintasunean, nola lantzen dan hori, proiektu sorta horretan, modu zeharkako horretan. Beti ere, inpaktu ekosozial horiek, modu holistiko horretan kontutan hartu direla ikusteko. Eta bukatzeko, hemen txendezute, kronograma, ja hasieran ja bagaude, hemen ezkerreta, lehendabiziko puntua, zailekin zait, txoine, lortzen dute nola mugitzea, hola entzuten zait, hola pantalla begiratuz eta seinalatuz adobetu egiten duten. Lehendabiziko puntuan gaude, informazio saioa gaur deguna, eta bat baino gehiagoia konturatu zerate, plataforman deialdia da irekitan dagoela, lehengo astean ireki genduen, eta lehen eskaera hori, alegia, atariko proposamen hori, ze ondo Amaia, hola asko zobeto. Orduan, esandako atariko proposamen hori, aurkezteko uztailaren 8 arte eukiko genduke. Ondoren, uztailan 8tik uztailaren 29ra, gure ebaluaketa batzorde horrek, balorazioak egingo ditu, eta esan bezala, gehienez ere 8 proposamen izango dira, urrengo fasera pasatuko liratekenak. Gertaliteke, lehendabiziko faseo pasatu, eta bigarren eskaera egiteako, proposamen horretan hobekuntzak egiteko aukera, aliantza oraindik ere sendoago izango litzateka, beste atalau gehituko bagendu, hori egiteko aukera noski izango da. Azken finen gure helburua da, ahalik eta eraginkorrenak izatea. Urrengoa izango litzateke, uztailaren 29tik abuztuaren 9ra badakigu uda garaia dala, baina zuekin harremanetan jarriko gera, adierazteko ea zuen proposamena aukeratua izan dan, bai ala ez. Hor egun tarte batzuk jarri ditugu, jakinda harremanetan jartzeko ez direla egunik egokienak, baina tira. Ondoren, abuztuaren 9an, bigarren eskaera epea irekiko genduke, non behin betiko proposamena aurkeztu beharko litzateken, epea nahiko zabala da abuztuaren 9tik, urriaren 24raino. Zergatik gehitu dugu hemen, abuztuaz esan genezaken, irailan batetik irekiko dugu eta listo. Badakigulako batzutan, abuztuan oporretan gaude, baino oporretan ez bagaude, egun lasaiagoak izaten direla, eta behar bada lan hauek aurreratzeko ona izan daitekela. Orduan, guk nolabait aukera hori zabalik utzi nahi izan dugu. Eta horregatik, 9tik 24ra, urriaren 24ra egongo da. Urrian 24tik
azaroaren 22, Kutxa Fundazioan, ebaluazio batzorde horrek, baloraketak inbarko lituzke, 8 proposamen horiek ondo aztertu, eta horietatik gehienez ere 6 egingo lukete aurrera, 6 finantzatuko genituzke. Gertaliteke 6ra ez iristea, ikusten baldin badegu, guk eskatzen genduen edo gu nahi genduen maila hortara, ez dala iristen, hori gertaliteke. Espero dezagun ez. Eta azkenik, abenduaren, txenioen falta zait, azaroaren, hemen puntu bat falta dela esango nuke. Abenduaren 22tik urtarrilaren 6ra, hitzarmenak sinatu eta martxan jartzeko, 2023an martxan jartzeko aukera izango genduke. Eta bitarte horretan, hemen puntua falta dela iruditzen zait, baina bitarte honetan, zuekin harremanetan jarri eta ez nola, hori dana lantzeko hastia izango genduke. Eta hausen da, aurre ikusten dugun kronograma. Badirudi, asko falta dela, baina asko luzatzen da, puntu asko daudelako. 2023an lanean hasteko. Eta orain, Andrew eta Amaiari hitza emango diet, les de la palabra Andrew y Amaya, tal y como al principio hemos comentado, pues ellos nos van a explicar un poco cómo ha sido ese proceso de elegir los desafíos. Vuelvo a repetir, por si acaso, tanto para todas las personas que estáis aquí, como las personas que nos estáis siguiendo en el canal de YouTube de Kutxa Fundazioa, que esta sesión informativa será grabada y además la subtitularemos para que estas explicaciones que las he dado en euskera también aparezcan en castellano y viceversa. Entonces quería recordar eso otra vez. Bueno, egin egin duna zen labur aukeratu dian bi desafioak nondik datozen kokatu. Hau dana aurkitu dezakezue aurkezpen dokumentuan baitan 14 eta 15 horrietan, anexo bezala daude bukaeran, eta helburua da ondo kokatzea ematen dituzuen erantzunak benetan dauden guk desafioaren irakurketa egiten dugun eremu hortan. Orduan, Andrew Richardek ondoren esplikatuko digu bioaniztasunaren erronka nondik dan, baina hori baino lehen nahiko genduke azaldu bi erronketan, bi desafioetan, amankomuna den gai bat. Alde batetik, nola iritsi gera desafio hauetara, ez? Bai bioaniztasunaren gaia, bai kontsumo jasangarri eta ohitura jasangarrien gaia, oso gaurkotasuneko gaiak dira, eta hortaz, estrategiak, diagnostikoak eguneratuta daude estrategia europear, estatal eta bertakoetan, eta hortaz, diagnostikoa onartutzate eman dena da, haietan egin dena. Eta ondoren, egin dira kontrasteak, gai hauetan dabiltzan agente desberdinekin. Desafio moduan aukeratzekotan, Garbinek azaldu duen bezala, deialdi honen barruan bilatzen genduna zen Gipuzkoan lantzen ari diren desafioak aukeratzea, benetan gaitasuna dauden eremuetan aritzea, irtenbideak sistemikoak izan behar zuten desafioetan kokatzea, eta lehentasun multisektorial hori baimentzen zutenak. Ez tegun nahi izan du kokatu sektore bakarrean eta horren emaitza zabaldu, baizik eta bi desafioak dira oso orokorrak sektore desberdinetatikan aplika daitezkenak. Eta baita ere lurraldeko estrategiekin lerrokatuta. Orduan, lehentasunezkoa biak transizio ekologiko justua azkartzea dute oinarri, eta bietan aurkitu dezakezue, esaten genduena, kontekstuaz gain, lehentasunezko eremu batzuk. Hori da, ámbitos de actuación prioritarios deitu diegunak. Hauek azaltzearren, hemen aipatzen ditugunak, dira, puntu batzuk ulertzen degunak, planteatzen dezuen
proiektu sorta horren barruan, irtenbideak nolabaiteko lotura baldin badakate bertan aipatzen dien gaiekin, benetan inpaktu handiagoa izango dela. Bai, sinesten dugu, eta baina esplikatuko dugu desafio bakoitzaren barruan zergaitik batak eta besteak, baina sinesten dugu puntu hauek garrantzitsuak diala ematen den erantzuna kontutan aukitzeakoan. Eta baita ere, azaldu, hor egotea egonarren ez diala beharrezkoak betetzea. Dia, lehentasunezko jotzen ditugunak, ulertzen ditugunak barneratuta baldin badaude balorazio positibo bat dakatela, baina ez du esan nahi lerrokatuta egon behar dela eta aukeratu behar danik lehenengo lerroa, bigarrena, hirugarrena. Dia, gaiak proiektu sorten barruan lantzeak komenigarri litzatekeenak. Hori aklaratzearen. Galderetan bestela azalduko dugu gehiago. Orduan, Andri hori emango diotitza, azaltzeko lehenengo desafio. Kaixo, egunon, soy Andrew. Entonces, solo para recalcar en lo que estaba comentando Amaia, en elegir los desafíos, claro, por parte del equipo gestor, con mis compañeras, uno de nuestros retos era que el propio desafío tenía que ser hasta un punto bastante concreto para llegar a proyectos para responder el desafío, pero también tenía que estar hasta un punto también abierto para poder llegar a adaptarse, ¿no?, a la cartera de proyectos que comentó Gorka también, ¿no?, de que tenía que ser pues multisector, trabajar en alianzas, todo ese ámbito también. Entonces fue con los contrastes, con los expertos y expertas con quienes hablamos, también pues en revisar las estrategias europeas, estatales, territoriales, intentando casar y para llegar a lo que son los desafíos de este año. Entonces, lo que quería comentar era un poco dar dos ejemplos muy generales que puede dar un contexto. No sé si me os queda después de tantos años, no llego todavía, es un tema pendiente, pero no sé si Amaia dijo que tampoco estos que son ámbitos prioritarios tampoco son excluyentes. No sé si comentó eso. Sí. Vale, entonces, nosotros en los contrastes vemos que estos temas surgieron cada vez, pues una vez más, con ellos y ellas y en las estrategias. Entonces, lo que quería comentar era, pues, en el ámbito de la conservación de patrimonio natural, pues se puede, de una manera muy sencilla, verlos como pues unos incentivos o herramientas económicas o lo que son sociales y también pues otros que igual que pueden englobar todos. Por ejemplo, uno es el custodio del territorio, que igual es uno que durante los últimos 20 años lo hemos visto un recorrido, un desarrollo importante, no solo local, pero a nivel europeo e internacional. En ese sentido, pues un incentivo, una herramienta económica, ¿qué podría ser? Pues podría ser, por ejemplo, el pago por servicios de ecosistemas, podría ser la participación de la financiación y inversión del sector privado, compensación por el secuestro de CO2, ¿no? En incentivos sociales y éticos, pues hay ejemplos pues, de sellos o reconocimiento a nivel social por la participación en iniciativas en lo que es la participación a nivel de propietario privado, ¿no? Y luego hay campañas también de concienciación y educación. Otras herramientas, pues como comenté, del custodio del territorio, pues solo para darle un contexto a nivel estatal y un contexto local, pues en el último informe de 2021, pues hay más de 500.000 hectáreas que están ligados a un acuerdo con propietarios y propietarios privados que impulsan iniciativas de conservación del medio ambiente.
En Euskadi ya superan las 3.000 hectáreas. Hay más de 3.000 a nivel estatal y superan 200 a nivel de Euskadi. También en este ámbito pues vemos una gama muy amplia de la participación del sector primario, pues que en el custodio más del 70% son con terrenos que pertenecen de propietarios privados y en el ámbito ambiental pues 37% de ellos corresponden al sector forestal y cantidades menores pero importantes a actuaciones en pastizales, el sector agrario, zonas de riberas, humedales y zonas costeras. Y bueno, pues yo lo voy a dejar así y Amaia va a dar el contexto más asociado con el consumo. Bai, hori da. Pues en el caso del consumo, bueno, como sabéis todos, kontsumo eta ekoizpen jarduerak dira ekonomiaren oinarri, baina gaur egungo modalidadeak ari dira kapital naturala agortzen. Orduan, kontutan izanik Kutxa Fundazioaren ibilbidea eta nondik gatozen, kokatu gera gizartearekiko gertueneko katean. Katearen hainbat lekutan eragin zitekeen desafio honen bidez, baina horrekatikan desafioaren enuntziatuan azaltzen da transakzioen gaia eta merkaturatze ereduena. Nolabait kokatuko ginatekelako bukaerako eremu hortan. Segundu bat, Bai, hori da. Ze azken finean nahi deguna kontsumoko desafio hontan da, kontsumo jasangarria sustatzeko badaude eredu asko, modalidade asko, prototipo asko ari dira sortzen, aigea hitz egiten lehentasunezko 3 eremutan batez ere, bai elikaduran eta elikadura xahuketa gaietan, bai gai textiletan eta batez ere baita ere Europako markoak markatzen duen zerbitzu produktu kontzeptu berri horietan, merkaturatze sistema horietan. Orduan, horiek liateke lehentasunezko gai bezala jarrita dauzkagunak eta beti ere helburua izanik dagoeneko sortuta dauden garbinek esaten zituen prototipo horiek eta izatea bideragarriagoak eta irisgarriagoak gizartearentzat. Ze zentzutan esaten dugu, alde batetik, kontsumo gaietan askotan eskala txikiko proiektu interesanteak egoten dira, eskala bera izaten da gizartera iristeko muga bat, azkenen badaukan dimentsioagatikan edo tokikotasunagatikan ez mundu guztia iritsi daiteke alternatiba hortara, eta baita ere alternatiba hori batzuetan ez dalako guztiontzat irisgarri edo denbora dedikazioak eskatzen dituztelako bereziki edo ekonomikoki galastiagoak dialako. Orduan, gai horiek lantzea izango litzake desafio honen ardatz nagusietako bat, ez? Horregatikan baita ere kustuaren aipamena, ez? Kontsumoan gaiean azpimarratzen dugu baita ere asko hori, irisgarritasun hori. Orduan, zentzu hortan, azaltzen genituen jarduera eremuak, hor bai azpimarratu nahiko genduke, kooperatiba, komunitateak, eredu asoziatiboi potentzialidade handia ikusten zaiela, hor badaude eredu interesgarriak, Andriuk aipatu ditun bezala beste eremuan bioaniztasunean, kontsumo jasangarrian, hor ikusten dugu indar bat baita ere historikoki, Gipuzkoan badaukagulako auzolanerako gaitasun hori eta kontzeptu hortatikan indartu egiten dalako gizartea bera, orduan horregatikan daude jarduera eremuetan aipatuta, eta beste alde batetikan, azkeneko puntuan aipatzen zianak, ez? Batez ere, nahiko genduke jarraitu, 10. markoa dan Europako estrategia horren gaiak. Orduan, hor kokatzen dian gaietatikan turismoan ez gera inbeste kokatzen eta mantenduko genituzke besteak. Elikadura xauketa, ehungintza eta produktuen ekoizpena eta kontsumoa.